Leon, ongi etorri Ahoz Ahora kategoriak erretzeko helburuz. Hasiko dugu programa oso aldeko gara horrena. Aner Preitz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zelan zauzi, Ondo, gogotsu. Bueno, badator zuen ikuskizun berria eta estrainaldia laizterra asteburuan, zelan dauz, nervio horiek? Urduri, pare bat egun dira badara matzat, lo okerxeago egiten dudala, oraindik espero dut gau batzu bat eta hobeto xeago egitea. Haize, Arana, arratsaldeon. Arratsaldeon. Espektatiba asko dagoelako jarri, eta hau da, gehiago urduritzeko zeuek. Espektatibak jarrita daude, baina, guk nik uste hasieratik esan dugula, guk egingo dugula eta prestatu dugula guk uste duguna, eta gero jendeari gustatzen zaion ala ez, beraiek ikusiko dute. Bueno, guk horretan oso ondo inguratuta, lagunak orain arte familia bebai, baina momentu honetan proiektu baten sartute, Aner, nondik hasiko gara, zelan batzen zarete laurok, Oiana eta Leire ere, zeuekin egongo direlako, zelan batzen zarete laurok eta zelan bonbila biztu? Bueno, ikuskizun bat egiteko hemen materiala, gure bizipenetatik, gure sentipenetatik badau. Bai, lau orain bost garela ere esango nukenik, gu laurok hasieratik lagunak ginen, lehenengo, Oiana eta Izea aspaldi xamarretik, gero gu hirurok Bertso Udalekutan elkartu ginen 2015ean edo. Ume batzu ginela. Eta Leire beranduxeago 2020an sormen egonaldi batzuetan. Eta besterik gabe laguntalde bat ginen, Lankuren proposamena etorri zitzaiguna, hasierako hazi bezala, eta hortik aurrera sortu den hau guztia, baina laguntasun soiletik eta etzen inondik ere proiektu bat osatzeko elkartutako taldea, eta Edurne ere proiektura batu da, baina lehendik geneukan berekin harremana, eta lehendik zen gure laguna zuzendari baino lehenago. Edurne azkarate zuzendari lanetan egongo dalako, eta berak antzerkia eta asko ginda, eta Edurne ja badauka mugitzeko eta segurazki bizta zeuei laguntzeko, Aizea, zelan taularatu, azkenien pentsatuta eta sortuta izan duzuena, eta gero, baipatu dugulako, Oiana, Arana, Aizpa, zurie, idazlea, Ahoz Ahora egon dalako poesia liburuarekin, oso gustura irakurri nuen poesia liburua, eta Leire Vargas oraintxu egon dana poema liburu batekin bebai, orduen behintzet, gaztiek esan dugu baietz, gaztetasuna begertuko da ikuskizunean, baina talentu ebe badau. Hori zuek esango duzue guk baino beto, baina bai, uste dute, disiplina ugari lantzen ditugula, Oianak eta Leirek idazten dute, Aner musikaria da, hori izaten dugu behintzat zera horrelako elkarrezketetan, eta egia da bertsoak batu gintuela, eta hortik hasi ginen emanaldea sortzen, testuak sortu genituen, bertsoak idatze genituen, da heldu zen puntu bat, taularatu behar zena buruan geneukan guztia, pixka bat lurrera ekartzeko ordualdi iritsi zen, eta esan genuen, bale, oso ongi, baina guk ez daukagu ideiarik ere ez. Eta orduan, oso ongi etorri zaigun Edurneren laguntza, Edurne Azkarateren laguntza, jakiteko gutxi gora bera, zer zen egin behar genuena. Eta gainera nik uste dut, askotan aipatu izan dugu gure artean, etorri zen Edurne eta esan zigun, hau igual hobeto horrela egiten badugu, hau horrela ez tekiz zer, eta gure artean izan zen, hau zen guk nahi genuena. Guk ez genekien egiten, baina hau zen. Azkain antzerki bat ez delako izango 10 pieza, lotura izango dutenak, esztenaratze hori zelako dan esango dizuet, bestak beste esan dugu, bertsoak lotuta, zeuek laurok, suposatzen dugu, bertsoak egongo direla, narrazioak, sortzelanak, musikari, apurtxu bet izango delako, eszena ezberdinak ze kontatu alda? Bai, formari begira, hori da, 10 pieza dira, euren baitan bere gainak ere izan daitezkeenak, eta banaka ulertu daitezkeenak, baina emanaldi oso bat osatzen dute, osotasun badago, borobiltasun badago, haien artean loturak daude, eta hori ere saiatu gara mantentzezaten, baina 10 pieza atera zaizkigu, ez da artifizialki sortu dugun ezer ere. Eta hori, pieza horietan zehar, dualismoetan oinarritu da emanaldia, edo gai nagusia marko orokorra dualismoak dira, eta pieza horien bidez saiatu gara dualismo horiek lantzen hainbat modutan eta modu desberdinetan orain arte ohituta ez geunden batzuetan ere bai. dualismo horiek, azkenaldian oso modan daudenak, edo behintzat mai gainean jarri dugu, feminismoak be badauka horretan zer esana, baina dualismo horiek geure
bizitze egunerokuek gure harremanak ulertzeko horrela eratu garalako, zar gazte, hitz egingo da horri buruz, gizon emakume, aberats pobre eta bar, claro, bi kategoria bakarreta uzenien oso itxia da hori dana, ezta? Oso itogarria izan daiteke. Bai, eta horretan nik uste dute danok egon gaitezkeela dosez. Azkenean guk aldarrikatzen duguna da, bi mutur baldin badaude, existitzen baldin bada beltza eta existitzen baldin bada txuria, tartean zerbaitek egon behar duela, eta kasu honetan egoera batzuetan gu gaude tartean, eta beste egoera batzuetan agian gu izango gara bazterretako zera horiek. Nik uste dut, behintzat gu saiatu gara, gu zeharkatzen gintuzten bitasun horietatik abiatuta lan egiten. Hau da, tokatu da, bertxotan ibiltzeaz gain, beste gauza asko elkartzen gaituztela. Lehen zuk aipatu duzun bezala, gaztea garela, gero homosexualitatearen gaia ere jorratzen dugu, ez horrela, guk identitate moduan bizi baitugu, guk beti esaten dugu marikak eta bollera garela, eta hori ere nahi izan dugu erdigunean jarri, gero gure genero adierazpena ere iruditzen zaigu nahiko aldarri potentea dela batez ere holtza baten gainean jartzeko, ez? Azkenean bertsolari garen neurrian ez baitugu gure gorputza eramaten dugu, baina ez dugu hortatik aldarri zuzenik egiten askotan horretan mugatuta gaudelako, eta nik uste dut leku polita dela guk nahi ditugun eta desio ditugun aldarriak plazara eramateko. Dikotomia horietan beti dagoelako menperatzaile bat, normalian horri buruzko gogoeta egingo da. Gaia potolue da, Aner, baina zeuen ahotik eroso zaudete, ustez, zeuen bizipenak direlako edo zeuen sentipenak edo, hau ez da klase teoriko bat, azkenien, ondo pasatzeko tarte bat. Bai, eta gai potolo hori ere ez da sortu gai potolo batez hitz egin nahitik, baizik eta gai konkretu ez hitz egin nahi genuen, eta gai konkretu horiek lantzeko ulertu dugu eta denok bat egon gara konturatzean horiek lantzeko gegokia izan zitekeela gai potolo edo marko orokor hori hartzea. Orduan, horren baitan saiatu gara hori marko orokor gisa hartuta lantzen benetan interesgarriak eta baliogarriak zitzaizkigun dikotomia konkretuagoak. Eta hortik abiatu da emanaldia, ez da dikotomiai buruz hitz egin nahi dugu, bitasunei buruz hitz egin nahi dugu. Eta orduan aukeratuko ditugu bitasun batzuk, baizik eta konturatu gara hitz egin nahi dugun gaiak bitasunek zeharkatzen dituztela eta dualismoetan oinarrituta duela, eta orduan konturatu gara dualismoen gaia baliogarria zaigula emanaldiari osotasun bat emateko, eta orduan gaia badira dualismoak bere horretan eta dualismoek zer esan nahi duten, zertan eragiten duten zenbaterainoko eragina daukaten, baina baita dualismo konkretuak ere eta hori dena lantzeko moduak. Marko artifiziala hauek esaten gabiltzena, geure artean harremanak egiteko eratzen duguna, hortik abiatuta testuinguru barriren bat, edo auskalo gai potolu esaten dulako, eta hube oso artifiziala da. Gai potolue da, uste dugulako gai potolua dela. Beste gizarte baten hau izango espazan gai potolu eta gozea izate edo ez izango gazan gairi potoluena, azkenien nahi dut esan guztiak dauka, guztia da politikoa esaten gabiltzen. Bai, baina... Testuinguru barri bat proposatuko da, zer da, zehazki proposatu nahi zuiena? Nik enuke esango guretzat ezer berria egiten ari garenik. Bai dira gai asko, guk askotan gure artean, barreal gara artean, edo serio edo komentatu izan ditugunak, ez dakit gure egunerokotasuna delako, guk aipatuko duguna edo holtzeratuko duguna, guk bizi dugulako eta asko hitz egin dugulako horretaz, eta gainera uste dut formatu garela bai gai askori buruz. Orduan, uste dut bai izan daitekeela ikuspuntu berri bat gu edo gure ingurua edo gu mugitzen garen inguruak ezagutzen ez dituen pertsona batentzat, baina guretzat hori ez da bat ere berria, eta baina bai iruditzen zaigu interesgarria izan daitekeela edo behintzat guri interesatzen zaigu guk hainbeste hitz egiten dugun hori publiko egitea. Eta gero, gai aukerak eta hori ere erabat guretik egin dugula eta geure moduan orduan ulergarria da, akaso gai batzuk ez ditugula landu, ulergarria eta egia gainera, onartzen dugu gauza batzuetan ere eta saiatu gara hori ere kontuan hartzen menperatzaileak, zapaltzaileak ere izango garela, eta saiatu gara denean arakatzen.
Horrek ez du esan nahi, lantzen ditugun dualismoak direla landu behar diren bakarrak, lantzen ditugun sakontasunez bakarrik landu daitezkeela, baizik eta guk batzuk aukeratu behar genituen unean, hauek aukeratu ditugula, eta inork esango balu horrela ez dela, eta beste batzui garrantzi handiagoa eman behar zaiela, eta ziurrenik ados egongo ginateke, baina guk egin duguna hau da, guri hau egiten zitzaigun errealena, honek zeharkatzen gintuen, eta hau atera zaigu. Soldautarena, sarrera danak agortuta, zer da, lagun asko dakuzela, edo... Lagunak ere badauzka. Baina, pensatu nahi dugu. Lagunen iriziak eta ia jaso bazuien, esan nahi diezuet, segun lekuan jarrita, azkanien lauko talde bat osatu zuien lagunek suposatzen dut horrek asko babesten dagoela, lagunak izatie bat abestiri, hemen egongo dalako, taula baten gainera igotzen zaren momentutik, bertsolariak zaret, eta horrek biderdi eginda dauka, baina bestelako disiplina batzuk egiten, egongo dalako hor, biluzte ariketa bat, edo lotxa, edo ez, edo zelan bizi zuia, sortze ariketa hau. Bai, eta gainera, nik uste biderdi eginda dago oholtzara igotzean bertsolariaren momentutik, eta oholtzara igotzera ohituta daudelako, baina jakitun gara modu batzuetan, molde batzuetan oholtzara igotzea zer den badakigula, eta akaso ohituago gaudela beste jende badaino, eta argatik saiatu gara oholtzara igotze hori deserosoagoa ere egin zedin, eta ez zedin izan besterik gabe egiten dakiguna egingo dugu, esango dizuegu hau horrela egiten dakigu, ondo egingo dugu eta jetxiko gara baizik eta. Saiatu gaitezen gu ere gure muga horiek bilatzen, zertan gauden erosoago, zertan ez gauden, eta ez gauden horiek ere egiten. Hobeto edo okerrago aterako dira baina. Eta gero, soldautarena, horrela atera da, saiatu gara gu ere lata ematen espektatibak sortzen, gero Auskal Ondoraino iritsiko diren, eta lagun batzuk etorriko dira, pentsatu nahi dugu lagunak ez diren batzuk ere etorriko direla, zer eskaini nahi dugun ikustera, eta gero datozenek esan dezatela zer iruditzen. Hor, emanaldien dataketa ikusten gabiltzelako, eta, bestak beste, emanalditxu batzuk eta egongo dalako aukera, erre hau, aldarri hau ikusteko eta entzuteko. Aize, esaten gabiltzena, apurtxu bete danon artien, lanien, lagun artien, paseren bat eginda dau, jasozu iezio zer, feedbackik? Nik lagun batzuen aurrean, igual lagun batzuri bertso batzuk erakutsi, beste batzuk igual ensaio batera ekarri. Zuk begiratu eta gero hartuko dugu trago bat eta esango diguzu, zer uste duzun. Nik uste dute gure arazoa bai dela, oro har jendeak esaten dugula, bai ongi, oso ongi. Eta igual bai falta zaigula, kanpo begirada, bai falta zaigula Edurne etorri aurretik behintzat, kanpo begirada, gehiago zekien kanpo begirada bat, ez? Azkenean zure lagun batek zer esango dizu. Beti datorro ondo, edo zeuk zure burueri. Eta gero gainera, gure lagun gehienak gonbidatu ditugu. Eta maja batzuk dira. Maja batzuk dira, eta gainera gure ingurukoak dira. Hau da, bertsomundutik datoz. Eta orduan, guk gehien ezagutzen genuen partea bertsomundua zen, bagenekien guk ere noiz diren bertso batzuk hobeak, noiz txarragoak. Eta justu hori badakiguna. Orduan, etorri direnak ere bertsomundukoak diren heinean bertsoa baloratuko digute, eta balorazio hori gustatuko zaigu eta garrantzitsua izango da, baina da akaso gutxien behar dugun balorazioa. Orduan, igual beste mundu batzuk ziren urrutiago geratzen zitzaizkigunak, antzerkiaren abatipat, eta horretarako etorri da Edurne ere. Eta nik uste dut, ni behintzat badaukat gogoa, eta uste dut zuek ere badaukazuela gogoa, gu baino jende helduagoak edo gure ondan ez dagoen jendeak ea zer pentsatzen duen. Gure gurasoek, nola bizuten, zer ulertzen duten, nola ulertzen gaituzten. Nik badaukat gogoa ikusteko, gure gurasoak oso harro daude gurekin, amuerte doaz gurekin eta erre ikustera etorriko dira alduten guztietan, baina nik badaukat gogoa ikusteko berai zer pentsatzen duten, ez? Hori garrantzitsua da, aizea esaten zabiltzena, dinot. Eta orokorrean nik uste dut, akaso jende bati ez gustatzeko emanaldi bat ere egin dugula, eta ez zaiona gustatuko eta ez gustatzeko. Hau da, badakit emanaldi hau ez dela gure amamari gustatzeko emanaldi bat. Eta saiatu gara horretan, eta gure amamari bezala, akaso inguru hurbilagokoa, bai ideologiaz ere, teorian beharko litzaiguken jendeari ere. Hori oso ondo dago, aner esaten zabiltzena, zeuen mugak esploratu be, bai? Autokritika hori eginda, zeskatzen diozue publikoari, hori da, galderie, bai, esaten zabiltzena, zeuen burua, konfortzonatik atera, ia zer egin dezakegun, ikuskizun bat egin, argi daukagulako hau erakutsi nahi duguna.
etzaile guztiei gustatuko. Hortik abiatuta ja, ezberdina dalako. Bai, eta ez dugu nahi guztiei gustatzea. Nahi dugu, joan dadin gustatuko etzaion jendea ere. Publikoari zer eskatuko etzagu, eztabaidarako gaia ikusi, hausnartu, ondo pasaz eskatuko etzagu? Ondo pasatzea ere, bai, eta nik uste hori publikoaren araberakoa ere izango dela. Gai batzuk badirelako, aizeak lehen esan du, ez dugu ezer berri abstraktu beste mundukorik ekartzen. Ekartzen ditugu gure eguneroko gaiak, gure eguneroko elkarrizketak. Kontua da, gure eguneroko elkarrizketa hauei buruz hitz egiteko espaziorik apenas eman zaigula orain arte. Orduan, hori oholtza baten gainean azaltzea, jende bati azaltzea orain arte gai horiei buruz akaso hainbeste hitz egin ez duena, hori bera akaso iraultzailea eman dezakeela hori dela, baina ez da ezer berria guretzat eta gure inguruko jendeak nik uste ulertuko duela, gustatuko zaiola eta ondo pasatuko duela. Eta beste jende bati eskatuko nioke joan dadila ikustera zer daukagun esateko, pentsatzera esaten dugun horrek gu noraino zeharkatzen gaituen eta gu zeharkatzen gaituen enean jende hori zenbateraino zeharkatzen duen eta orain arte sortu den horrek zenbateraino biziarazi izan gaituen eroso ustezko gure bertso mundu ideal honetan ere. Baina, gustatu zaite, aizea esan zuen lehen, besteak beste, gertatzen zaigulako, esaten gabiltzen aurreritzi horiek, barruen sartuta dakusenak, ez da? 55 urtegaz nik hartuten dut liburu bet, poesia liburu bet 19 urteko neska batek idatzi dauena ze kontakost. Eta irakurtzen azten zara ez duzu, guau! Baina oianak edukituak dugu eta magoz barrutik. Bai, dinot, eta kasu honetan oian eta leire den kasu honetan. Eta elkarrizketan, eurekin elkarrizketan nahuela esaten diot neure buruari. Izango nahi modernie eta ez txat esaten gaztie dala, oso normala dalako, eta momentu baten ez dut aguantaten eta 10 minutu esaten zat. Klaro, eski abidatzi zuen 19 urtegaz, horrek meritu edakolako be bai, 19 urtegaz hori idaztie. Nahi esan, ze kategoriak pisatzen du gehien, gaztienak pisatuko duelako, esaten gabiltzena, generoarena, zein da gehien pisatzen duen kategoria momentu honetan? Nik esango nuke emanaldian bertan generoarena dela, bueno, behintzat guk zentralitatean jarri izan duguna bai dela hori, eta gaztearena dela gehiago, emanaldi guztian zehar dagoen zerbait. Bai lantzen dugu agian momenturen batean gaztetasuna bere horretan, baina oroar nik uste dut emanaldi guztian zehar agertzen dela gaztetasuna, ez? Bai, azkenean orokorrean nik uste du dela emanaldi bat esan nahi diona jendeari irakurtzen gaituen modu horri buruz uste duguna. Hau da, irakurria gara gazte bezala, irakurria gara genero baten baitan, irakurria gara identitate baten baitan, eta hainbat kategoriaren baitan. Eta kategoria horiek guztiek nola pixatzen diguten eta pixu horri nola erantzun nahi diogun. Orduan, gaztearenak pixatzen du eta gazte bezala irakurtzen gaituzte, generoarenak pixatzen du, eta guk akaso bai borobiltasuna emanaldiari generoarenak ematen diola. Iruditzen zait, mai gainien badauen gai bat dala, adintanatan esango dugu, baina ikusten dut, elkarrizketatan, hemen jende asko ezagutzen dugulako, gaztiok, oso jantzita zatoztela. Gai horretan, oso nadana etorkizunari begira, gizartari begira, baina hor aldaketa bat, bagu gaztiek ginenien bestelako kezka batzuk izaten genituen, segurazki politikoagoak, eta beste ingurune bat zeuen, askoz gaiztu hau esana, eta orduen, posizioak beste leku batetik doaz, iruditzen zaitu orain kezka bat dauela gai hauei buruz, eta oso garrantzitsua dela. Bai, eta... Ez dakit zegoen artien, dinot, kalien. Eta nik esango nukena da, esan duzu zuen garaian gai politikoago batzu zeudela. Politika dela haube, bai. Gure gai politikoak haue direla. Guztiz adoz, bai. Bai. Baina gero azken finean nik uste dut bertso mundua bezalako eremu maskulino batean, zeinetan azken urteetan bai feminismoak, ez bakarrik bertso mundua, baina feminismoak indarra hartu du eta bertsolaritzan ere horla txertatu da, baina azkenean zenbat aner moduko figura daude bertso munduan, zenbat bertsolari marika daude? Zenbat? Bat, bi, 3. Hori, zenbaki hori negargarria da, nire ikuspuntutik. Futbolean dauden marika kopurua ikustea ere antzerakoa da, ez? Orduan, errealitate hori badagoela, badaude bertsolari marikak, noski daudela, nola ez dira egongo.
Eta hori, eta plazaratzeko orduan, zergatik jarriko digute anerreitaneri, zergatik ez digute jarriko azteko, eta anertaneri bikotea garela, eta pertsona normatiboago bati bai jarriko diote anerren bikotea denala ez, edo zergatik jartzen digute niri bertsolari nagusiago batekin abesten dudanean, nire beti naizela alaba, eta ez naiz ni ama edo amona. Azkenean ikuste dut hor daudela molde batzuk hautsi behar direnak, ez? Bai, hala ere, esan nahiko nuke bertsolaritzaz ari garela eta oso bertsolaritzaren inguruko zera ateratzen ari dela, baina badela ez dela bertsolaritzaz bakarrik hitz egiten duen zera bat, bertsolaritzaz hitz egiten dugu, gu laurok bertsolaritzak elkartu gaitu eta elkartzen gaitu, baina bai bertsolaritzaz hitz egiten dugunean ere, bertso mundukoa ez den jendeak ulertzeko eta konpartitzeko gauzak nik uste esaten ditugula eta lantzen ditugula, bertso munduan gertatzen dena, gizartean gertatzen dena delako. Eta neurri berean, bertsolaritzatik haratagoko gaiei buruz ere hitz egiten dugula. Bertsolaritzak eman digu eremu bat, bertsolaritzan beste hainbat espaziotan gertatzen diren bezala, gertatzen diren gauzak kontatzeko, baina nik uste bertso mundukoa ez den jendeak ere ulertzeko eta erabat gustatzeko eta ados egoteko moduko emanaldi bat osatzen saiatu garela behintzat. Publiko aktiboa, esaten gabiltzena, beldurrarekin joan behar gara, altxatuko gara, zeo zer erantzun behar du, ezin da kontatu hori, zer eskatzen diozue publikoari, ze jarrerekin joan behar gara, parte hartzailea entzun, egon... Nahi dut esan, ez dagoela horrelakorik, hori da haizeak lenguan kontatu zigun, amesgaizto bat edukizela. Emanaldia egiten hasi eta leire eta oianari sartu itzaila buruan magia egiten hastea eta bolondresak eskatzea eta guk horrelakorik ez dugu. Publiko aktiboa behar dugu, entzuten aktiboa, ikusten aktiboa eta hausnartzen aktiboa. Ez diogu inori jeikitzeko eskatuko oiurik egiteko, txalo egiteko, alba da. Eta hortik aurrerakorik ez dago, baina bai ez aktiboa mugitu behar delako, egin behar delako ez da zer, baina entzutea, ikustea eta pentsatzea bera nahiko aktivitate bada. Bai, zeharkatzera joan da dila eta nik uste dut jende bat identifikatuta sentituko dela egoera batzuetan, egingo dela barre gustura eta beste momentu batzu badaude, gogorragoak direnak, minetik idatzeta egon daitezkeenak, eta momentu horietan agian baten bat emozionatuko da. Gu gaudeian eskatu da bertso horiek eta guri ez digute apenas ezer eragiten, 200 aldiz abestu ditugulako, baina nik uste dut jende askok barre egingo duela, guk oraindik barre egiten dugulako ensaiatzen, adibidez. Ondo, hori galdetu nahi zutie, ze moduzko esperientziari dan izaten. Asko ensaieten zabiltzie, oso serio hartu zuia hau. Intensoa, esango nuke nik, denbora asko kendu digu, ez du gezurrik esango. Ez da erreza zerotik sortzi gauze bat, Ez da, eta denbora esente dara magu, lehengo urteko udatik edo udan hasiko ginen. Eta denbora kendu digu, indarra ere bai, eman ere bai, zentzu batzuetan, bai denbora eta bai indarra. Eta aldi berean ikasi dugu asko bagenekienaz eta ez genekienaz. Batez ere ez genekienaz. Bai, eta saiatu garelako hori egiten ere. Ez dakigu, hemendik aurrera zer emango digun, espero dugu gauza hon batzuk oraindik ekarriko dituela, oraintxe egingo dugulako publiko, oraintxe erakutsiko diogulako jendeari, eta orain jakingo dugulako hainbeste denboran, eta hainbeste denbora kendu digun honek ea zenbaterainoko eragina duen. Baina nik uste kendu diguna ere eman egin diogulako dela, eta hala nahi izan dugulako, beraz, oraingoz ni behintzat nahiko valorazio positiboa. Nik uste dut, ni behintzat, harrigarria iruditu zen hasieran lankuk gu moduko lau tipa tontarengan sinestea, eta baita ez, Edurnek esatea, bai, nik zuten duko zaitu ze tipo sinesten dut zuengan. Niri hori hasieran oso arraro egiten zitzaidan, bertso batzuk idazteko baldin bazen, noski, bertsoren batzuk idatzi ditugu, eta idazten ditugu, eta idatziko ditugu. Zerbait estenikoa egitea, hasieran iruditzen zitzaigun, lanku, nun ari zara sartzen, zer uste duzu. Baina, nik uste dut hori, utxetik hasi garela, utxetik hasi ginenean, hasieran. Nahiko gauza arraroak sortzen hasi ginen, baina, hartu duela bere forma, eta... Eta utx hori ere ez dela erabat utxa. Atzetik zera bat, historia bat badaukagu, gure arteko laguntasun badaukagu, eta atzetik daukagu bizi izan dugun dena, eta gai hauek guztiek guregan eragin duten dena. Orduan, utxa bada, baina ez dugu hitz egin orain arte bizi izan ez dugun ezeri buruz, hitz egin dugu
orain arte bete izan gaituzten gauzei buruz. Erre? Erre pixka bat, bai. Erre, aldarri, izenarekin zer esan nahi dugu? Izenarekin esan nahi ditugu gauza asko, errek balio digu esan nahi duenagatik, nahi ditugulako gauza batzuk erren, nahi ditugulako kategoria horiek erre eta hainbat gauza erre, eta gero errek berak bitasunen kontu horrekin guztiarekin hitzak asko balio zigun, palindromoa da, bi letra ditu, gainera bi maiuskula zarri ditugu, bi txikiz, horrekin... Batek Espainia pintxatuta ditu, orduan gauza askotarako balizatu. Bai, gauza horiekin saiatu gara jolas egiten, eta emanaldian bertan ere simetriak eta bilatu ditugu horrelako gauzak, formaz ere esan dugun bezala edukian sartu gintezen, baina formak ere edukiz ezan pixua, izan zedin bilatua eta ez zedin izan besterik gabe hausaz, hau horrela jarri dugu, horrela tokatu zaigu, horretan Edurnek ere asko lagundu digu, gauratzen naiz, hasieran, eta hau zergatik egiten duzu, eta ezkenekin zer egin eskuekin kantatzen ari ginen bitartean, eta mugitzea erabaki dugu, orduan. Hori guztia hausnartu izan zedin, pentsatu izan zedin, eta ez zedin izan ezer besterik gabe zerbait egin behar zen, eta egin dugu, eta izena ere, balio izan digu esanahiagatik, aldarri bat bertsoz da, erre, begira, hau esplikatuko dugu, bertsoz hori izan zitekeela bertsotik, bertsoaz, bertsoagatik, bertsoari, baina bai, izenak balio digu bai formaz eta bai edukiz, eta emanaldiek ere espero dugu balio dezan bai formaz eta bai edukiz. Naiz aguantatzen promoziorako sare sozialetan oso aktibo zaudete danak. Eta hori, eskertzen dabe bai. Eta gero, antzauz ni, lasai sofan eta ikuste dut, euskitze da inot, Zepazaten da, hemen dana parte hartu da bilako. Nerai Barzabal, Bizkaiko txapeldune, antzerkia egiten hor erdi omikron hartuta. Edurne bera ikusi dugu, Ineso Sinaga ikusi dugu, sarietan basagiltzate promozio lanak egiten, euskitzena mundiala da. Dana dira mundiala. Ikusiko? Harri. Ianer, oantxe santziak egainak, otsailan bostian etzekia ze inauguratze zuela eta egun hori gordetzeko. Kanpotik enteratu gara dugu. Suakin zabiltzate eta erre ingo zeate. Gauzatxua datozta, hostiak. Ginot, danak dauz implikatuta honetan, eta danak egongo diego goz, bebai, ikusteko, esku artean zer daukasun horrenbeste lan eta gero, zorionak emon aurretiz. Eta gero ikusita gero, hitz egingo dugu barriro, esaten gabiltzalako autokritikarako izan dau, gizarte kritikarako izango da, eta suposatzen dut, kritikara ikitzaile bat bai izango dela, Aner, amaitzeko. Bai, erretzearekin hori ere esan nahi genuen, erre nahi dugula, orduan eraiki aurretik deseraiki eta destruitu ere egin nahi dugu, baina, eraikitzeko lehenengo pausoa destruitzea izango da, lekua denontzat ez badago, lehenengo lekua sortzeko bota egin beharko direlako dauden gauza batzuk. Orduan, saiatu gara kritikatzen, saiatu gara esaten gauzak, mingarriak, deserosoak zitzaizkigun gauzak azaltzen eta esplikatzen, baina hori izan zedin, honek mintzen bagaitu, saia gaitezen honi kontra egiten, eta denontzat leku erosoago eta bizigarriago bat egiten, ez plaza bakarrik, ez bertso mundua bakarrik, baizik eta jendarte orokorrean gertatzen zaizkigun gauza kontatzen ditugulako. Haizea, borobiltzeko? Bai, nik gonbidatuko nuke jendea gu ikustera, eta gero gurekin tragoren bat hartzera, eta gurekin komentatzera, nik badukatu gogoa. Badukatu gogoa behin egin, Durangon egin, esateko, hau zen. Durango San Agustinen, ez da usarrerarik, ez dugu propaganda askorik egingo, baina gero bai datak ikusi. Baina nik badukatu gogoa hori, lehenengo egin, ja batzuek badakite zer den, ja publikoa da, nola bete esan da, eta gero ja horre rodajean hasteko. Ze iruditzen zait, orain dagoela daudela espektatiba batzuk, ez dakiguna guztiz egia dire, guk ere ez dakiguna nora doa zen, gainera oraindik guztiz argi ez daukago gauza batzu nola egingo ditugun, nik uste daukagora guztio gogoa egin ala, ahosa hori. Hori da, eta gero jendearekin hitz egiteko, hori dagoat kriston gogoa hori, hartu eman horretarako.
Base derra, bortxe, aldarria egingo dugu, eta aldan neurrian dantza egiteko, erretzeko, eraikitzeko, deseraikitzeko. Plazer bat izan da, Peritz, elkar ezagutzi, eskerrik asko etortzi herren. Eskerrik asko zuei. Aizearen abeste horren beste. Eskerrik asko. Eta eskuminak beste 150 taldeko beste 150 Bortxe, musika purtsu bet, Naomak taldea ilargi beteak taldearen kantu barriarekin datoz, Kepa Junkerarekin ezagutu genituen, eta honelako musika zoragarria egiten dute. Maieren bueltan oso ondo inguratuta jarraitzen dugu, Pilar Calzada, arratsaldeon. Berdin. Bueno, listoi alto geratu da, Hoxe. Egia esan entzuten eta gozatzen, bai, benetan oso altu utzi dute. Urdagarrion, Igualmente. Otxailean, baina urdagarrion, ze placer, zabeki guztie. Iñaki Galdoz, beste horrenbeste arratsaldeon. Arratsaldeon. Zelan gauz? Ondo, itxuran, bai. Itxuran baino beto. Ondo, bai. Itxuran baino beto. Baneukaniko gu beste bekaz, klaro, non utzi dugun, non hartzen dugun, da bitartean gertatzen diren geuse guztiak, gertuenetik hasiko gara, asteburuko kontuak besteak beste, Portugalen hauteskundak izan direla, hauteskunde presidenzialak. Zelan ulertu behar da, bat, hauteskundak egiteko deialdia eta bi gertatu dana. Bueno, gertatu dena uste dut, bertako alderdi askok oraindik ere ez dutela ulertu, zer gertatu den, eta deialdia bera ere bai, eta honek agian soka luzea ere ekarriko du aurrerantzean. Askok argazki handiagoa, ez da, egin nahi izan dute, pentsatuz, sozialistek lortu duten espero ez zuten emaitza, eta inkestek iragartzen ez zutena. Eta honek gainera Europan, azken bolada honetan gertatu diren bestelako mugimenduekin, ez da? Esaten dute, gorrialdera egiten ari ote da, Portugal, Alemaniakoa izan genuen aurretik, Alemaniak gobernua eratzea lortu zuen, eta, nik uste dut argazki handi horretan ere jartzen ari dela fokoa neurri handien, ikusteko ze tendentzia etor daiteken edo, nola ere Portugalera etorrita, nik uste dut, lortu duen sostengua parerik ez daukala, egon da beste gehiengo absoluto bat ere aurrez, baino 2005 urtean izan zen okerrezpanago, baino oraingontan lortu duena, eta lortu duen testu inguruan bere iziki, espero izatekoa zenean, pandemiaren kudeaketak zigortu egingo zuela gobernuan egindako jarduna, ez dela horrela gertatu. Baino, eta Iñakik analisia egin dezan utziko diot, orain arte gobernuaren oinarri izan diren indarrek orokorrean ez dute emaitza honik izan. Alderdi sozialistak kapitalizatu du ezkerraren
emaitza. Eta horrek ere irakurketa bat izan dezake, bai Portugalen eta baita Europan. Antonio Costa, izaera eta karisma bebai aipatzen da hor, lidergo gogorra, alderdi sozialistaren barruan, ez duelako bera ezten beste askori, kantza handirik emoten, eta esaten gabiltzena, eta Pilar gero galdetuko dizut, ezkerretik ezkerrerago daudenak ezkerretik. Jeitsi, eskumatik eskumarago daudenak, Igo? Bai, alde batetik esan duzu inkestek ez dute asmatu, ez da urrik eman ere, eta agian hori da irakurketetako bat. Ez dugu aztu behar, azkenen udal hauteskundeak izan zirenean Portugalen bertan kontrakoa gertatu zela. Adibidez, bazirudien sozialistek edo ezkerrak oroar errazira hasiko zituela eta kontrakoa gertatu zen, ez? Adibidez, Lisboan bertan sekulako ezustea izan zen, ez? Nei iruditzen zait, Antonio Costak honetarako deitu zituen hauteskundeak. Gertatzen dena, ibilbide honetan, hauteskundeak deitu eta ibilbide honetan, bera ere txita zegoen. Esan zuen, nik honetako deitu, nik gehiengo osoa lortzeko deitu nituen hauteskundeak, baina ez du lortuko. Eta azkenean lortu du, ez? Horrelako bidaia zirkular bat egin du, eta azkenean lortu du, ez? Gero sokarena, ni ados nago neurri batean Pilar zioenarekin, baina adibidez nik ez dut uste, badakit, patxi kontra bat naizela, eta honetan jende asko esaten ez duena, baina nik ez dut uste adibidez Alemanian sekulako iraulketa egon denik. Nik uste dut, Alemanian gertatu dena izan dela, Angela Merkelek erabaki zuela ez jarraitzea. Eta nik uste dut, nahiko onartua dagoela, Angela Merkelek jarraitu izan balu irabazingo zituzkela hauteskundeak. Ez beraz, horrelako aldaketa, iraulketa politiko, soziologiko bat egon denik, nahi kosta egiten zait zera egiteaz. Eta bai, astelenean bertan, edo agian, igande gauean bertan, iragarri genuen, o iragarri zen, non eta Espainian batzuek saiatuko zirela Portugalen gertatutakoa aprobetxatzen. Eta nik uste dut hori gertatzen adirela, batez ere Espainiako alderdi sozialista eta bere inguruekin. Eta orain, Pedro Sánchezek bere burua Antonio Costaren mozorrorekin jantzi dina izango du, eta hasiko da, eta hasiak dira abisatzen, lan erreformaren inguruan adibidez, Eskerrari, Bilduri eta beste hauei aizue, begiratu zer gertatzen dan, gobernatzen ari den indar nagusienarekin txintxos basate portatzen, ez? Eta nik uste dut, saiatuko direla hori aprobetxatzen, baina iruditzen zait urrutegi joatea dela paralismoak egitea. Besteak beste, nik uste dut, Kostarekin, Portugalen gobernatzen ari ziren ezkerrekoak, blokekoak, komunista berdeak, leialtasun handia izan dutela Kostarekiko, baina iruditzen zait, Espainian agian leialtasun gehiegi izaten ari direla, gauza ezberdina dira, ez? Baina, nire iruditzen zait... Egin dira alderaketak, domeka gau oso interesgarria izan zelako ikusteko, eta azkenien, zez ezaguna dan Portugal bebai, guretzat, eta gero ikusita, pandemiaren kudeak eta esate baterako alderdi nagusi biak, zentro eskuina eta sozialistak bat eginda, liskar barik, eskuinak galdu botuek gero, ia hori ez ote den estrategiona, Espainiara ekarritat, Espainiako begiekin egiten zirelako analizi guztiak? Bai, horrelaxe egiten ziren, eta nik gogoratzen naiz, lehenengo itxialdia agindu zuenean Portugalek, parlamentuko hitzaldiak ikusi zeta entzunez, sekulako inbiria sentitzen nuela, oposizioak esaten zuen, guazen bat egitera, sortea aukizazu, lehen ministro, zure sortea, herriaren nahi izango da. Horren antzik ez da izan, beste inun, ez bakarrik, Espainian biztakoa da, baino besteetan ere ez, esan nahi dut. Bai oso ez ezaguna egiten zaigu, eta bitxia da, ze kulturalki ere, badago paralelismoie bilatzea, eta badago gertutasun bat kulturalki, eta baita ere sozialki, ez da. Tentazio hori eukiko dutela nik ez dauka zalantzarik, baino aldi berean kontuz, ze uste du trampatia litzatekela bakarrik gertatu den guztiaren fotograma bat hartzea, pelikula osoa protagonizatzeko asmoarekin. Hori iruzur egitea izango litzateke, ze oso desberdina da, oso desberdin kudeatzen ari da pandemia,
orokorrean esango nuke, ezkerretik ere oso desberdin kudeatzen ari dela herria bera, pandemia baino lehen ere bai, eta, bueno, ikusiko dugu, nola kudeatzen duen oraingo honetan gehiengo absolutua, ze hori ere... Soldata oso bajuak, pentsio oso bajuak, eta bar, nahi dut esan, badaukala tartea erreformarako. Bai, zalantzari gabe, eta, bueno, langabeziaren tasei buelta ematen ari zaie, baina, beste ritmo batean, ez da. Oso bitxia eta bada beste datu bat, Kostasek berak, igande gauean esandakoa, demostratu egin nahi diola herriari, gehiengoak onak izan daitezkela demokraziarentzat. Badakin nondik datorren, aurrekari bakarra duena, Alderdi Sozialistaren gehiengo absolutua, ustelkeriaren kasuekin, oraintxe bertan gainera aurre egin behar dio, ez da? Eta epaibidean sartuko da, eta badaki hortik aldendu egin behar dela, alegia dagoen aurrekari bakarra, ez dela bat ere positiboa datorren aldirako. Ez da esaldi txarra, Ez esaldi txarra, tentazio egon daitekelako. Erronka makala. Demostratzea, orain arte evidentziek kontrako erakusten dutelako, baina, bada beste... Egia esan, Kostasek, agintean egin duen denbora luzean, erakutsi duen talantearen... Bai, eta nik uste baina Europa mailan ere, ospea izan duela, eta nik uste dut jendeak maitatu egin duela, neurri handi batean. Orain ikusteke dago, Alderdi Sozialistaren ezkerrera sekulako jipoia hartu duen esparru horrek, sigla ezberdinetan, zer egiten duen, nola berregituratzen den, eta hori ere oso interesgarria izango da, eta hori ere izango da, beste hainbat tokitan gertatzen ari denaren, ispilu eta ikusiko dugu, baina nik uste dut oso garai garrantzitsu bat zela Portugalerako, eta neurri askotan, da, zuk aipatu duzu agian nagusiena, ez da, eredugarriak ere izan direla, Egia da, baita ere, beti izaten dugula tentazio urrutiko intxaurrei begiratzeko, eta beti kanpokoak eredugarriagoak iruditzen zaizkigu toki askotan, sarri, baina uste dut Portugalekoa badela horren, adibide bat, gauzak beste era bat egin daitezken. Borobiltzeko galdetu nahi zutie, ezin da, Pilar oso adientzuten hauelakon, ezin da gure logikarekin azterketa egin, baina hasieratik zentro eskuinak, esan du ultraeskuinarekin, zuela pakturik egingo, esate baterako, ultraeskuinaren igoera hori? Bueno, salbuespen atzan Portugal, ez da? Orain arte, okerrezpanago esarleku bakarra zeukan ultraeskuinak, eta orain kontan hirugarren indarra da, hortan ere paralelismoa egin daiteke, eta ziur naiz, Alderdi Sozialistatik edo ezkerretik tentazio hori duten bezalaxe, ultraeskuinak ere tentazio bera ukiko duela. Oda, ispilu bat topatu beharko dute, datorren hauteskunde aldi berriaren aurrean, bere burua kokatzeko, ez da. Aurrekari hori etzegoen Portugalen, eta nik itxaropena badut, kudeatzen asmatuko dutela. Gainerakoan, badakigulako zer gerta daiteken. Badakigu eskuina eta ultraeskuinak elkarren arteko talka egiten dutenean, normalean muturrera egiten duela, erdirako bidean ordura arte bintzat kokatzeko asmoa edo azaldu duenak. Beraz, kaltegarria dela, kasu ia guztietan. Eta emaitza ez da bat ere ona. Eskuinaren porrota aurreko aldiarekiko, baina baita ere inkestekiko oso ondia izan da. Beraz, momentu kritikoa ere izan daiteke, eta tentazio, nire ustez, handiegia muturrera egitekoa. Beraz, hor dago nire ustez arriskurik handiena momentu. Bai, hori Alemanian ere badaude tentazio horiek, behin boteretik aterata. Baina nik lehen esan duenaren aritik iruditzen zait, orain ikusiko duguna izango dela Kostaren etengabeko aipamenak Espainiako sozialismoaren partetik. Baina bitxia da, azken urtetako ibilbidean nola beti izan dituzten erreferentziak, baina desagertzen diren, ez? Holand garai batean ia astero ekartzen zuten ona paseatzera, gero ja zaporrota izan zuenean, ahaztu zen, Corbyn ere izan zen, garai batean Espainiako sozialisten eredu edo ispilu, eta orain Portugalera begiratuko dute, eta etengabe, baina nik uste dut, egun hauetan ere ikusten ari gara, eta hurrengo asteetan, etengabe izango dela sozialistan partetik. Alde batetik, hauteskunde
hauteskundeak deitzaren mehatxua, haizu Portugalen bezala egingo dugu, eta bestei abisatzeena, eta zuei gertatuko zaizue, hauei gertatuko. Interesgarria dori, Eta jarraitzeko divertigarria. Jarraitzeko modukoa, eta gainera lotura egingo dugu, egia dalako, eta lan erreformarekin oso lotuta daudelako. Baina honekin, amaitzeko eta borobiltza aldera, Frantzian bestelako hauteskunde batzuk izan die, bestelako bozketa bat hauteskunde ez, primario popularrak herri talde batek, eskerreko hautagaiak esaten gabiltzena, izen batzuk jarri, jende askok bozkatu, aurrekari izan daiteke zehozena, Pilar hau? Egia esan, uste dut momentu honetan Frantziako politikagintzan eta datorrenari begira, etengabe argazkiak egiten ari garela, neurria hartzeko. Guztiz inprediziblea delako nire ustez. Ez dakit, badakit inkestek eta joerek bide bat markatzen dutela, baina esango nuke momentu honetan erabat inprediziblea dela zegerta daiteken. Besteak beste, gatozen zikloa ere oso aurresateko zaila izan zalako. Momentu honetan Frantzian dagoen egituratze politikoa ere zuste baten emaitza izan zalako. Eta egonkortzeko denborarik gabe berriro ere azkar eta oso modu arraroan alda daitekela sumatzen dugulako. Nik uste dut ikusitako emaitzetatik bereiziki kezkatzeko motiboak izango dituztela Alderdi Sozialistako kidek, lidergo edo aukera argirik gabe jarraitzen dutelako, eta esango nuke gainerako guztiak kezkatzeko modua badugula ikusita eskuin muturrean gertatzen ari den oilarren arteko talka. Hortik, ezerronik, aterako denik ez dut uste pentsa dezakegunik. Oso primario bereziak izan dira, ez? Jende askok bozkatu du, ez da gutxi, ez? Baina gero, ez dugu nahaztu behar da, lau hautagai nagusien artetik 3 esan zuten ez zutela horretan sinesten, ez? Beraz, bere horretan nik uste dut desitxuratua zegoela. Gero, agian interesgarria da, eta ez zaio garrantzik ematen sistema, ez? Ez da, bozketa baino gehiago ematen du azterketa bat izan dela, ez? Puntuatzearena, hau ondo, hau ezainona, hau oso ona, eta horrek bere horretan ere, badauka garrantzia, erabaki dutelako bestera batera egitea, eta horrek berriz ere maigainean jartzen du sistema elektoralen inguruko gogoeta, Irlanda da toki bat, boto eman dezakezuna, aukera honena, bigarren aukera bat, eta hauek ere, egin dutena da, izan da, puntuazio, onota jarri dituzte, ez? Baina, ja horrelako prozesu batean, nahiz eta jende asko parte hartu duen, garrantzitsuenek, 2-3 esango dute ez dutela sinesten, nik uste dut ez doa da. Baina neupez, ETV-ko aurkezle honetan ranking egin. Baina esan dute. Baina egin esan, politikariak izan da, ez dute entzun nahi, bale, ez dut sinisten horretan, bale, baina zer egin beharko da, nahi dut esan berpisteko hori dana. Benidorm zesten be, barbina gertatu. Ane Hidalgo bera izan da azken hilabeteetan primarioak eskatu dituena, eta antolatu denean horrelako zerbait, bera aurretik, gertatzen da aurretik abisatu dute ez dutela sinesten da ez dela loteslea, ez? Beraz, beste gauza bada, emaitzak ezagututa gero desmarkatu izan balira, ez? Baina gero, Pilarre diona, nik uste dute eskuin muturra errabat indartsu dagoela, baten faltan 2 hautagai inkestetan, 2. eta 4., 3. eta 4., esan dut oso larria da, eta ez dugu ahaztu behar, baita ere, eskuineko, hau nola da, prekresen, bera ere, bultzatzen ari direla muturrera, hau zentristago zen lehen. De hecho, eskuinako alderdia utzi egin zuen, gero itzuli zen, baina bere ustez eskuinera joana zegoelako, ez? Baina ez da, azkenean, nahi iruditzen zait, eta ni normalean ez dut asmatzen, baina Macronek irabaziko ditula berriz ere hauteskundeak. Kontua da, Macron... Zubitzen Marine Le Pen bera, esate baterako lehen esan zune. Honelako posturekin ja besti ez dalako hain txarra. Karo, horrek azkenean dinamika honek ez dauka mailerarik. Beti egongo dalako muturrean agertzen zaigun personaje ia txarragorik edo estrionikoagorik edo nahi dena ezan. Horrek aitortzen dut, kriston bildurra ematen didala, ez dakit oso ondo zein den bidea, ez da? Macronek aukerak
aukera sendoa duela honetan ere aurrera egiteko bai, baina Macron bera ere agintean dago alderdi sistema lehertu zalako. Bai. Erabat ezegonkorra dela, ez da? Eta orduan oso zaila dela, konparatzekorik ez daukagu, egoeraren, edo gaur egungo errealitatearen isla izan daiteke egoskortasun hau, ez da? Neri sistemari dagokionez, uste dut, nahiz eta zaila izan, erabateko legitimotasuna ematea, lotesletzat hartzea eta bar, baina uste dut, erabat beharrezkoa dela sistema berria probatzea. Sistema zarrarekiko konparagarria ez dela, ados, baina sistema zarrak noraino segitzen duen eredu bakar nagusi eta guztion gogoa betetzen duena, hori ere oso zalantzaskoa da. Orduan, oso ondo interesa handiz ikusten ditut nik sistema elektoralak muturrera eramaten dituzten formulazio berri hauek neurri batean guztiaren, ez dakit, ziska-miska bezala inez, ez da? Batetik eta bestetik hartuz berritu egin beharko delako sistema elektoral. Bai, ni ados nago, nik uste dut interesgarria gutxien... Hilik pinon danagaz nago ados. Ez, baina gauza batekin ez. Nik uste dut saiakerak egitea, ez? Egin beharrean papeleta bat izen batekin, bakoitzaren puntuazio egingo dugu, eta gero, esan nahi dut horrelako, bozketa kualitatibo bat, ez? Ados nago, gertatzen da, lehen esan dut, ez? Gertatzen da horrelako prozesu bat jaiotzen bada, protagonista nagusiek esaten ez dutela parte hartuko, eta ez dutela parte hartu nahi, eta zera, nik uste dut hankamoz jaiotzen dela, ez? Baina ez dugu sistemak aipatzen ditugularik, ez dugu hastu behar, hautagaiak ahotan ditugula, baina oraindik ez dira hautagaiak. Eta Frantziak daukan beste berezitasun bada, uste 500 direla, ez? 500 hautesleek edo, gainera ez toki askotakoak eman behar dutela sinadura pertsona eta hautesle izateko. Eta gerta daiteke zimug, ez da nola Oskar, barkatuko diazue, ez izatea, naiz eta inkestetan oso goian egon, ez? Le Pen berak ere, badirudi, orain dagoen eskuin muturrean, dagoen dispertsioarekin, eta ikusita bere inguruko jende bat ere beste kaldera joan dela, badirudi igual Le Pen bera ere hautagaia ez izatea, edo hautai izateko zailtasunak izatea. Behintzat hitz egiten gauzunari buruz, dinot, ikusgarritasun emon zaio ezkerreko hautagaiei orain arte, eskuinari eta ultraeskuinari buruz berbetan egon garelako une oro. Asteburuan beste manifestazio batzuk, bestak beste Euskal Herrian, Euskal Herriko hiriburuetan lan reformaren aurka, Euskal Alderdiak hortxe dauzelako ez onartu nahian, aste honetan, ustez, onartu zaigu. Bai, eta Iñaki, ez dakit, tentazio hori Portugalgo kostaren antza hartuta Pedro Sánchez, baina, garaipen bat horregondalako, Yolanda Díaz landalan, galdetu nahi dizut, lan erreforma ze ulertu behar dugu, testu inguru zabalien, eta gero Pilar, galdetu nahi dizut, gaztiek ze aukera duten lanerako, badago ikerketa berri bat, eta ia honegaz borobiltzen duen? Nik garaipenarena nik uste dut oraindik goiz dela esateko. Garaipena izango da ondo ateratzen bazaio, ze erandik ez dakigu zertan geratuko den. Ze gerta daiteke legea, lan erreforma aurrera esateatzea, gerta daiteke aurrera ateratzea, baina sekulako galerarekin gobernua babesten duten, alderdien artean, eta beraz, nik uste dut oraindik goizegi dela, hau Yolanda Díazen, ez dut esaten ez denik izango, baina nik uste dut fokua pixka bat urrutiago jarri behar dela, eta oraindik goizegi da inor garailetzat emateko, ez? Eta hori uste dut garrantzitsua dela esatea. Aterata, esate baterako, bestelako galderi orduen. Aterata, bestak beste, Ciudadanosekin eta bar, ez bere sozioiekin, investidurako sozioekin, orduen, aterata zer, eta ez aterata, zer gertatuko litzateke? Lehen esan dut Portugal izpide genuenean, tentazio bat izan daitekela hauteskundea deitzearena. Norbaitek esan diezaioke Pedro Sánchezi, baditu hauteskundeak eta zu izango zara Pedro Costa berria. Hori izan daiteke tentazio bat ez dut uste. Alberto. Baina hemen, sakonean dago horrelako misterio bat, eta da, botoak Madrilen badaude, beste erabateko lan erreforma, beste aldaketa bat egiteko, botoak badaude.
gertatzen dena da norbaitek, norbaitzuk erabaki dute COE talde parlamentarioa izatea eta ematea garrantzia handiagoari. Legealdi honetan bertan, atera dira gaiak COE argazkian egon gabe edo COE-ren oneritzerik gabe. Beraz, ez dudan ulertzen da, zergaitik indarra egonda, objektiboki botuak egonda, zergaitik onartzen duten COE-ren edo edozein eragileren betatzeko zera, eskubida. Zergaitik ematen dioten zera hori, aukera hori. Koma bat ez aldatzeko aukera. Bai, bueno, azken finean da, patronaren barruan sekulako xestra dagoelako, baina pixka bat, ulertezina hori da, badaude botuak bestera batera gauzak egiteko, ez dakit. Lan erreformaren garrantziari, Pilar ze garrantzitsua da lan duin bat izatie, beste garrantzitsua da gaztiek lanerako aukera izatie bebai, ezinbesteko esango dugu, eta orain, Espainiako datuak langabeziri dagokionez, onak, baina gaztien langabeziri dagokionez ez? Hor segitzen dute, nik uste dut lan erreforma honen inguru marian esaten ari diren guztiak gehiago azalean gelditu zaizkigula, prozesuari berari buruzkoak dira, momentu honetan galdetzen baldin badugu horren defentsa sutsua egiten ari diren hainbat eragileri zer dioen erreforma honek, nekez esango digute, zertan aldatzen den, zegoenetik. Hau da, prozesua nola egin den garrantzi gehiago izaten ari da, mamia baino, ez da? Eta nik uste dut, momenturen batean edo pagatuko dela, egindako bidaiaren pisua, ez da? Besteak beste lidergo konpartitua hautsi egin delako. Itxura denez, esan alizatea patronala eta sindikatu batzuekin adostu dela lan erreformak pisu gehiago du lidergo konpartitu horrek baino. Eta, klaro, parlamentuak aurrera segitu behar du. Eta COE eta sindikatuek ez diote papeleta aterako gobernuari. Eta gobernuak oso zaila du honetan behin prezidente hau finkatu duenean, hemendik aurrerakoak ateralizatea. Seguruenik, aurrera begirako beste mugimendu politiko bat prestatzen ari zelako. Eta egia da, Unidas Podemosek behar duela deabruarena ez den beste aurpegi bat erakutsi, alderdi sozialistari lidergo hori nolabait burrukatu nahi baldin badio. Oso bidai arriskutsua iruditzen zait, zegoen alertu duzu eta eraiki nahi duzun hori oso zalantzaskoa da, ez? Behin hori esan da, lan erreformak alderdi popularrak berak ere besteko moduko aldaketa dakar, eta ez du egingo politikoki ezinezkoa zaiolako, baina, Ciudadanosek ongi ikusten baldin badu, ez dakinik ze beste alde egin den, ez da? Lan erreforma totemizatu egintzen, hau da gaia, nola baita esatearren, eta gero gaia erabat desitxuratu eta desegin eginda, eta politikoki batalla bat emateko tresna bilakatu da. Behin hori esan da Gaztei ze ajola momentu honetan lan erreforma honek dakarrena oso gutxi, ez da? Nik uste dut gehiago begiratu beharko dutela aipatzen zenidan ikerketa horretan, bestelako... Ikerketa bat egin dute, bado errekuperatzen bestak beste, FP-tik datozen ikasleen lanerako murgiltze hori. Nik gauzatxo bat, uste dut hemen maigainean ez dagoela lan erreforma, eta Pilarrek aipatu du ustez Podemos eta enparauek Yolanda Díazekin ekingo dioten bideia, baina ustez diot, zenik ez daukat oso garbi azkenean Yolanda Díazek bideia horri ekingo dion, eta nik hori zalantzan jartzen dut, baina garbi dagoena da, gainerako eragileak ere oso daudela ikustena zer gertatzen den, eta adibide bat jarriko dut, duela 10 bat egun edo, Rufianek, Eskerra Republikanako Rufianek, esan zuen guk ez ditugu proiektu pertsonalak babesten. Eta hori zen sekulako zera estenkada Yolanda Díaz entzatez. Baina badago hemen, maigainean Euskal Herrian gaudelarik, badago hemen, nik uste dut, elementu bat oso kontuan hartu beharrekoa. Eta da UPN-erena. Eta iruditzen zait, UPN ari dela saiakera bat egiten estrategia eta paradigma aldaketa baterako. Iruditzen zait, konturatu dela Navarra Sumarekin, alderdi popularra eta Ciudadanosen koalizio horrekin ez duela inoiz berriz ezer lortuko, eta agian UPN-erentzat baliagarriagoa dela, demagun, Nafarreko legebiltzarrean koalizio horrek
23 edo 4 izatea baino, baliagarria dela berak bakarrik 18-19 izatea. Eta iruditzen zait, ikusiko dugu nola bukatzen den lan reformaena, baina iruditzen zait, UPN-ek, bere bi boto horiek hor ditu, eta agian, berrez diot, ikusiko dugu nola bukatzen den, baina 2023ko hauteskunderako, hauteskunde ondorengo Nafarroa garaiko maparako garrantzia izan dezakela. Zertan? Adibidez ez Nafarroko gobernuan, baina bai hainbat udaletan. Esan nahi dut, nik lagunduko dizut gauza hauetan, baina asumez ez, Iruñean edo beste tokitan, uz nazazu bakian, ez? Eta iruditzen zait hor badagoela UPN-ren partetik erabaki estrategiko bat zentzu horretan. Agian gehiagitxo esaten nahi nez, baina irudipena da. Eta aktak alemanez, mesedez. Pilar Calzada pentsaten nabil, zebok entzuten eta ilustratzen naizen bitartean, ikasturte amaierako Baskarian hon egin behar dugu, oso konpainia hona zariela. Bai, hasiko gara. Hasiko gara pentsaten, zuepe hasi pentsaten. Bai, eta ideiak bota, Bai, hemen, Baskari baten, mai baten bueltan osten da konpontzen gara, Iñaki Galdos beste horren beste. Zuek tokiatan ni menua aukeratuko. Hanbestie. Eskerrik asko, Iñaki Pilar, datorren astera arte. Ondo izan. Eskerrik asko etxeko guzti, 1000 esker horregotiarren, ze placer gaur be, hemen zuekin egotie. Agur.